Mende batez ahaztuta egon ondoren, Bilboko Koral Elkarteak Bilbao Orkestra Sinfonikoarekin eta bakarlari talde zaindu batekin batera, Miren Urbi eta Vega sopranoa eta Mikel Diez Aranda baso tenorea besteak beste, Maitena Euskal Antzerkigintza lirikoko lehen operetako bat entzunaraziko dute berriro. Pandemia garaian grabatua, Petronorren, Bizkaiko Foru Aldundiaren, Eusko Jaurlaritzaren eta INAE hemen babesa izan du. Petronorren talde industrial pribatua izanik, kulturaren inguruan egiten diren ekimenak eta ekitaldiak eta hor dauden entitateak beraien laguntzan eta beraien ondoan egoteko grina daukagula eta horrela jarraituko du lanean. Eta hemen Bilboko Koral Elkartearekin eta orkestarekin eta beste parte hartu duzun guztiekin egotea guretzat harro egotekoa da, posik egotekoa. Eta asko gehiago esan gabe, azkenengo hilabete hauetan, ikerkuntza eta izango nuke gainera horretaz hitz egiten dugu asko, ingenieritza akustiko proiektu honetan lortu izan da Maitena grabatzea eta aurreko pausoak atzetik etorriko dira, eta egon garen egoera honetan eta normalean ja aipagarria izan bazen, oraingoan gehiago ez da. Hasiko naiz Petronorri eskerrak emanez, gure kulturak, erakundeak, sortzaileak, entzuleak eta babesleak behar dituelako, eta honen moduko ekimen batek Petronorren moduko babesa edukitzea, uste dut gauza importantea dela gure kulturaren sorkuntzarako edapenerako, eta beraz, eskerrik asko. Maitena Euskal Opera proiektuaren barruan berreskuratu den lehen lana da. Ondarea berreskuratzeko proiektu honek Euskal Errepertorio lirikoko partitura oso garrantzitsu bat balioesten du, musikologo askok mugarritzat jotzen dutena eta orain arte erregistratu gabe zegoena. 100 urte, eroinda 100 urte baino gehiago, Maitena estrena usanean, baten batek esaten basotzen, handik 100 urtetara, 2021an, Bilbon, hainbeste medio, eta hainbeste erakunde, eta hainbeste musikari elkartuko zirala esango basotzen, Charles Colleneri, ero Etienne de Crepteri, ero garai hartako koraleko korukidieri eta juntakoeri ezeben sinistuko. Jakin badakit, proiektu hau mimos, talentuz, kalitatez eta izugarrizko profesionaltasunez eginiko proiektua dala. Lehenengoko emaitza badaukagu, etorriko dira beste batzuk ere jarraian eta gu hortze izango gara. Maitena Bilboko Koral Elkartearen Euskal Opera proiektuaren lehenengo grabaketa dugu, eta lan garrantzitsu honen bidez Euskal Errepertorio lirikoa ere berreskuratzen ari gara.